Etorri Ilargiren kanalera, hemen txenao Josebakin Far Cry Arcade probatuko dugu, txaldeon. Ta bertzen moz, ez? Modalitate hartu dugu eta pixko eta bertzen mapatatzean. Bea da liderra ikustezue, errege koronakin, así que... Venga, Joseba, nahizun tokira sartu. Bai, eman, abertzateatzen. Vale. Bueno, esan dakoa, txaldeon, pixkat idea da... mapatan sartzea eta pixkat modu aleatorio baten jutea azaltzen, pues hobeto baloratuta dauden mapak pixkat ikusteko nolako dien. Hoi da, pentsat mapa dezentek, baina ez dakigu zeateakoan. Volcano leir jartzeit nahi ja eta sin modificadores. Hori da, hemen suposatzen da inbarra dola norbait aurkitu eta eliminar esaten bezala, posakatu o lo que sea, ez dakik guzti izangoan bilatu gara ere. Gaina galduta pixka toke. Mapak ez dautu gabe, bueno, a ver zemoz. Vale, azaltzen zaizuia? Oendik ez ni zainao, bueltatu naiz, vale, sartzen naiz. Vale, eta gaina ez du jartzen ezer hori da, erabakitzeko eta ezer, noain jartzit. Lehenengoa, bigarrena, zin hartuzu? Nik lehenengoa. Bai, bale. Bai. Bale, nahiago eta armau. Komentatu barra dago, pentsatet, gehiengo jakingo guela, baina azkenen hau diela mapak jendekin dakok. Hoi da, bai, arkade moduan gaude. Exactamente, joku dauke editore bat, orduan zukitzen ez du mapa bat jokuk emateizkizun erramaita batzukin, desienteko simplifikatuta daudenak, eta, bueno, jartzen du mapa egotzezu eta jendea joten da probatzen. Ezin dut, mandilot laukei, pero no me sube, enaiz egotzen. Zaki, zuki geri joan barra. Ez, jazta. Vale. Venga, ba. Vale, guatzen naiz gainea, mapa hau plantilla bat da. Osa, ondartza hau ja sortuta etortza. Bai, egon du nintzen pixko beira aspaldin. Vale. Nio bertara etorri nahiz, suposatzetelako... Iepa, zer da. Suposatzetelako hemen nion goala pixketa asunto, ez? Bai, goian radarra dao. Pero no marka, kustezu, helikoptero bat, baino... Baina hor jendea dago, Bai, bi badaude. Zakit markatu indikut. Kontu. Gauza peniz pentsatzen. Zer, rodeatzea? Alde batetik, o baia ez dugukiko saltzea. Hemen xulo badao, beira. Vale, saiatuko naiz bestaldea joten ikusi gabe, a ber... Ikusi indizute? Ez dakit, porque ez di markatu, ez etzen mateu. Beste, jende pila badao hemen barruan, Vale, ni beste aldeti sartu naiz. Osea, ni bizkarretin joa. Jende pila badao. Bai ez? Venga, ba, bita iru. Usartu zer? Ez dakit, tio, join dit. Vale. Kontu. Zea baten barruk nago, tio. Zea... Ikustu zaitut. Txabolilla baten barruk. Markatzeit. Zein da, emendikatea? Zakit. Eske irugarren bat zeon... Mentxe, jazta. Bale. Bale, ba, igual kampamentua bezala daude eta norbait jefazon bat edo harrapatu barko dugu. Liderren bat opentsatet, baina nik uste barrun, Osea, hor eskairatatik igo barko. Bale. Harek, ez da gaude zure... eta te hau, zer? Ja, zakit. Ez du ezer, ez. Ez, baina bida, gora. Ze gora? Han nun baiten, bai, eskalatu inbarra. Bale. Bai. Buah, nola egotetan. Bai, errebi. Bale, errebi. Buah, eske jaztuta, Far Cry. Bale, gorago. Baina tema puntu gorri dauden goran, Bai, ikustu dut, bai. Osea, kriston festa. Ama, bale, ez un horien bar. Bai, ni izan dunaz, bai. Errebia eman jot gantxoa bota gabe eta disparatu indit, así que balak galdu itut. Bale, kontrolak pixo eta aztuta. Eta ez dit ikusten urrengo gantxoa botatzeko? Hemendik gora? Hemendik, koba. Ez nun ikusten? Madre mia. Hau... Ba, bueno, ikuste zure azkenen, ez? Osea, hau norbaitek bere txenin du, eta... Bai. Eta batzuk kobratuena baino esku bea daukete. Bai, eskeza errisa, ni
igual noizbait saiatuko naiz editorea pixkot kontrolatzen dutenen bideon bat edo igotzen. Ui, kontu. Jo, alza reflejo izan dituzun. Eta egia esan ez da errexea, jendek kriston ordu pila sartuko zituen. Ona, gainea sigilon. Eliminazioa erreiruzan, ez? Bai. Vale, hemen ez da doi. Bueno, bali mauko zu pixa gurea, bestela montaten itxekin goizut, Ez. Lasai, momentuz ez. Kontu. Norbait. Ona. Pare bat puntu mandiz. A ber, hemendikora. Kontu, Ja ez da hildet, Vale, kontu, hemen goitik jetxida. Hemendik jetxida, hildetena. Sigilon. Ba, segi. Beste bat hor. Vale, kurtu, ez gakabitzen. Vale, hildet. Pasake atentzioa dituko nun. Vale, hemendikora, nahi gabe manjot. Zagi zer den. Epa, tamen tipo batzuk akatu dituzte. Hautsak entzute ditut. Hemen goitik? Nik oruntz juna ez nahi gabe. Bai, izango nuke baietz, Txoine, sigilon hilkoet. Vale. Baina bideik ez dago bertatik. Ez, baina, bueno, bat hilde guintzat. Jende entzutea, Ez dut inor ikusten, baina... Hemendik oruntz izangoa, nik uste bide honetik bazela. Hemen atia ikusi zu? Fijo, kanpon jendea daula igual. Bai, alde baten ma. Hemen noir baitu? Besta. Ai. Epa! Besta, bai. Vale. Estiko pare bat. Vale. Ez que nola bizeudenen naiz sigilon sartu. Ui. Hemendik ezin gehatera. Eta bidea. Ja, ez que hor soldauta bezala batea. Ba, orduan bide bat izan barako ez duguna ikusi. Bai. Hemendik ez. Eskailerik ez dago, ez? Gantxo. Baina gantxoa bai eider. Venga, gora. Bai. Kontuz, Bai, da horna, seguro. Vale, ondo. Vale, bat bai. Bakarra ez. Ostiko. Bai, zure aldetik entzuten da jendea, Vale. Splinter Cell emate, en plan, o Metal Gear Solid. Ba, asko dizai gustatzen, mapa. Ez que hau dana, dago superkurrao. Eta bida guen barrutik eider, flipatu. Ba, kontu, Nondik? Lo que pasa... Frenten bat dago, Beztakin nondik, ez dut ikusi. Nik ez da, Goian igual, Gantxoa dago gora, Gaura gantxot da jazu, Así que... Gantxoa nora. Venga, bani juni. Hostia. Me cago en la leche. Ta, soltar. Yepa. Ui, casi directo nerorteza... Ja, ikus fijatu naiz balantz arraro bat indetola. Venga, ba, Dale. Hostia, nik ez desaltau. Venga, itxoin, vuelta. Oain, suelta. Buah. Ai. Oye, ondo. A ber, muturrez aterrizatu ezu, baina ondo. Bai, ikusi. A ber, itxoin ningo izut igual, Oze, eta elkarrekin. Ustegia, hemen beste gantxoa markatzen du, ez dakit noruntz. Vale. Daude. Hemen. Baina gehiago ez? Ez dakit non dauden. Vale, hor. Vale, frenten, ez? Hori izango objetiboa, voy a caer. Bai, eider, hemen nago lurren, Hili naiz nire bai. En serio? Hoi izango zan bai, hili naiz. Eta hasieratik hasi barko ga. Atopegi sartu geha hemen. Baina nik uste hau zala. Zango nuke, eske fuertea zan, porque ni disparatzen nahi nion kriston rafaga eta ez da hil, asik hori zan. Berriz berdina o jongo ga berri batea? Nik uste bukaeran iritsi gala, hori zala objetiboa. Bai. Berdin zait, gustatzen zait eta probatzen dugu, lortzen dugu berriz saiatzea. Pizko pakete gehatu dala. Pizko pakete gehatu beha, hoi da. Ja gaina ez zautzen dugu, hau zaiena da, zona berri baten haste zehala, pizko ez dakizu nondik jun edo nondi dauden gaiztok, eta nik uste horrek bai pizko deszentratzeula. Eta oso motibatu eginan, ondo gindoazelako, eta nik uste hor sartu gehala gaina gaiztoa zagontokin, fuerte izango da gaina. Bueno, oain bideak ego. Bai, txoina armaldatukoet.
Hau nahiago dut. Berdin zait. Igual gauza genitun por aquí, bueno, tú no eres de investigar. Nik idatuko eto gain? Bai, venga. Vale. Pentsen, segundu bat. Bai, zainao. Eman. Ja. Bai. A ber, marrazo batek eta ditun jaten, Edo arbola baten Beira, gatu da hemen motu ardi. Bueno, ya está. Gauza pentsatzen naiz. Hemen ez dauko zatik sartu behar lion, ez? Jun gaitezke... Ja, baina bitu non da hon. Ose, igual ikusten gaituzte. Bai, saiatzea. Joten malimaga hemendik. Vale. Bai. Innovación. Bai, berez... Hauek ez dia hilber, pertsona... Misioa da tipo hiltzea. A ber, gantxo, mesedez. Vale. Gantxoa rapatzeare beti ez da erreixa izaten, ia ikusten haute. Ez diat ikusi. Horri, porque hemen digora igoten... Baina, beti ez du gantxoa kaptatzen, ez da... Vale, tamen, barrutik, venga. Bai. Vale. Hemendik. Zertu zu berriz, hasierako armak, lehenengo aukera? Bai. Vale, guazen ez? Hemen zulo bat dago justu azpin. Bai, ez da. Honi atzetik. Vale, ondo. Haten nun, igual ez alain txarra hartzea bestea, ze... Azkenen soinua... Ja. Vale, bat gutxigo, Beste alden sartu zea? Bai, bidetik noa gora. Vale, ikuste dizut. Hemendik ez da bidea eta bi tipo daude. Jazta. Bai, nik hauek ditut lehen. Vale. Hemendik ez gea lehen ibili. Eskailera gora iderrementxe. Txoin, hemen gauza daude. Vale, jazta. Bale, eske hemen ni hemen konturatu gabe igona izor sartu gabe. Kontu, Soaz kartzuaz. Garbituet. Bale. Bale, txoine, sigilon. Eider, ez da hortik, baina, bueno. Yesta. Ole, ondo gelitu za direkto nire. Bai. Bale. A ber, hemendik zan, Bai. Gora. Eske gauza da gaina, geho igual... Borrokan sartzen bagea, ordunta gehiago utzi biden bizirik igual suben parriba. Bale, ona. Bueno, baina azkarra baldin bagea, iritsi horretik bakatungo du. Hemendik zan, ez? Ambi, kontuz, kontuz. Kusin digute ja, ez? Bai, Bale, hemen dago saltoa. Kontu, Kontu ez ikustea etxin, Bale. Baiatu. Kusin diate, Ez, markatu du, baina gero. Kontu, bera erori gabe. Bai. Baina nik esango nuke, eske markatu. Nik esan pasatu hendik, ikusiten. Txein, Ya está. Vale, bai. Ondo, baino bete indezu lehen baino. Saltoa lehen eske muturrez aterrizatu ez du. Bale, hemen itxoin ningo izut. Soltar cuerpo, zer da mat? Tipoak ini joan, ez? Tipoa hartu de, tipoa bizkarrenea man. Bai, jazta, eskatu. Bota barret, behitu zazu pixka bera. Aberan bat dao... Eider, behita pixka bera, bota barretela... Ikusingo jate. Bera. Nola, bera? Zer, sartu. Bota inde tipoa bera. Bale. Hemen eskubitara... Zingo deu, eta ez... Iten baldin badeu... Vale, hori da objetiboa, ikustu? Bai. Ez ditugu granadak, ez? Granada daka, txen. Bai, bota. Vale, lurreti da hori. Bai, hilingo da, hilingo da. Ez, jefea ez da hiltzen, Zuka hiltzazu.
Nundo. Kontu atzitik. Akatuzuk ni atzitik gonez vigilatzen. Baina ez da hiltzen. Eta? Zeia? Bai, hilda. Bultatu imarra dozeo zer bain. Bai, markatiten digu, bai, helikopteroa dakagu. Bale, eta nondik? Eta nondik eizizkigu gai jotzen? Zakit. A ber, kontuz, guazen hemen gehatzea, pixkot... Goitik da, Ja, baina hemen protegituta gaude. Pentsat ikusi arte... Eta hemen markatzeu gantxoa. No markatzeu? Hemen lurren. Azpitik izango dugu, ez. A ber, nik uste hemen dik datozela. Hemen beste... Gu hemen dik etorria. Bai, oida. Kanpotik, Bai, kanpotik igo berko da. Bale, sí. Eskaiera daude. Uste izut. Jode, eta saltokin, eske... Venga, ba. Uy. Vale. Ona. Baina hortik aire joten ja. Nondik? A ber, frenten zaude. Zaletik kontu, Ezakit barru... Oen barrua ez dago beste aukeraik. Ez. Erori naiz, tio, erori naiz. Vale, eta bidean nundi da? Zakit. Txoine, lehenoko tokira nijoa, bai. Vale, ni naiz erori, baina de milagro. Etxe ningo izute? Ba, eske gaina lehenengo pertsonan saltoak da gauza hauek, amino. Soitutan hirugarren pertsonan, bai, jolastea. Bale, hemen hau. Ja, meban barron zabe? Bale, txoine, utziko izut libre hau. Bale. Ui, venga, kanpora berriz. Bale, gora. Bale, ba, ondo indegu berriz jolasten, porque sorpresa zakan. Sorpresa finala. Ona. Bale, hemen barrura izango da berriz. Bai, barrura, baina... Hemendik. Ikustezu gantxon bat, zerbait? Han eskailerak eider, eskubita. Bale, ikuste ditut. Bani joa, Da salto... Ui, hemendik erortzen moin maga. Juni gotzen, eta hola nik espazioa doket bertan. Txoine, txin. A ber. Hemen. Kontutze ez, gaina iskinan daude. Bai. Beira non gauden. Bale, ikusten dut helikopteroa. Bale, eta hoain, pentsatet, voltatu barko gala igual asierako lekua, hola. Ba, igual, bai. Konduzituzuko helikopteroak. Aukera dauzula helikopteroekin hostia bat hartzeko, ez? Bai, horregatik. Joitu jazta bukatu da. Ona, ondo. Txuloa, Bai, oso. Ba, nik uste egan, faiatu zaio bukaerak egan nonbaite iritsi beharra. Bai, mas epiko, bai. Bai. Eta igual inkluso helikoptero batzuk atakatzea biden, edo... Bai, eta ero jeti bat bukaeran. Hombro, ia gehiagikoa izango zan. Baina... Polita. Ez, gutxinez, iritsi beharra izatea helikoptero nonbaitea, punto batea, arola, bintzat, egan pixkotitea. Polita, bukaera, polita. Hau Ubisoft ez dakoa da. Bale. Oain sartzoianan, Lost City. Bai, da estilo Tomb Raider olako zozer itxuragatik. Bale. En plan ruina batzuk... Mexicano estiloko, bakito... Bale, hain naiz behitzen... Bale, bai, zuzenekoa da. Jarrita, bale. Lehenetzan agertzen baino neukan aktualizatuta. Gauza bat, ikuste dituzu argi berde batzuk piztienak? Itxoine, lehenengo hartu ezu? Oze, bai, ez, bai, venga. Torri, gaudela mendipuntan. Bida, han frenten, ikustezu eskubita, argi berde bat. Bai, alarma da? Ezkerreta beste bat dago, ez da oso ondo ikusten. Pentsatzen dut hori diela bi alarmak, saiatu barko ga bakoitza batea juten. Bida ze mapa, Hor katarata batzuk eta... Bai. Zainkosa moduko bat. Ze txuloa. Bueno, momentoz behintzat gaiztok ez dizkigu markatzen. Ja. Min hartu ez salto inda. Errain dezu. Bale, hemen kontu da alarma jotzen... Baina regeneratzen da bizitza.
Bai, kontuz. Bai. Alarma jotzen balin badu, 14 pasatukoa beste eskotera. Vale. Kaixo, zuzenekon gaude. Arratsaldeon, Ibai. Arratsaldeon. Eta juninda. Joder, baino. Fusilezun komentatu. Leider, nik ez dut ikusten bate argi zerrin, Non zaude guaintxe. Bale. Bale, kontu eda, bat zutea zibikora. Bai, nimen jainkosa ikusten hau. Bai, nola... Bale, bestela gauza tingo dugu. Geitxingo gara eta ezkerren... Zertik ez dugu bilen arten, zeba ez ditugu bilen arten alarmak? Bale, beida, han ikustezu piramide o beste jainkosa bat? Hemen ikustez gertukoa, eta bestia ze... Ezkerreta? Ezkerren goran. Beira, angaizto bat ikusten dut. Bai, baina ezin ezerrez. Ez. Ezkerren goran, Neider. Ezkerren goran. Jainkosa baten burue? Bai, eta gantxoa dago gainea. Jutegea horrea, eta goiti jutegea? Eiatu baino, bera erortzen mani mozea. Ez dakit zindeten. Ikusi indiate gainea, ez? Bai. Laili hau, ez? Alarma joko behar. Las liado en directo, a ver. Bai. Ya, alarma jode. Bueno... La cosa está entre mal y muy malo, enche. Joder, nahi gabe izan da. Eta arzan bezala jetxizea. Bai, eske soltatu indet nahi gabe, ez da izindeten. Bituta alarma gaina hemen zon, hemendik gantxokin junda seitun desaktibatzen alarma. Hemen da ota, nik desaktibatu ezaket, baina ja ezakit. Ja ezakit balioko duen ezertako. Ezakit. Hemen jendea tortzen nahi zait. Iziri jarraitzezu? Bai, hemen goian hau teilatuan. Bale. Akatengo naute. Eske alarma... Bale, alarma hau... Ja ez dago desaktibatzea, Bale. Eta nik uste ja bi jo duela, Bai, bi gorrin daude. A ber, eske etzaizkit arma hauek gustatzen, tio. Eta hau izan da... Venga. Sigiloa beharren justo kontrako despostio. Bai. Ostia, piramide barrua sartzea dago, Osea, ni lengo nahi zeuzen momentutan, Ja ez da hil naiz. So gaizkibili naiz. Botai naiz gantxo batetik, bueno, en fin, liada monumental. Zaiatu naiteke juten, baino... Jende zinguratuta nago. Ikusteet. Eta sutan dago, aparte, bai. Eta nire bai bera. Gaizki hasiga, guazen barrizitea. A ber, estrategia zan jainkosa, ezkerreko jainkosan eta templun... Estrategia zan, si nola hubiera liaunik, erortzen gantxoa zuzen hartuta, atetzezea bigarren... Ja, baina alarmara. Alarma kendo, Ja, hoi ez. Baina, bueno, jetxi igual. Eta bestela lurretik. Bai. Hombre. A ver, ba. Omitir valoración, si eso que... Kusiko dugu. Zuk emango jozu ondo daola bakarrik pasatzen moden mozu, Ez. Baizik eta gehi ikusi behar dut jokua. Habere, egia esan oso ondo zeon, oso ondo dago. Baina berriz jolastuko ga, gero baloratuko dut. Bale. Utzi, hola, pixko dut goxatzen gehiago. El mapa. Ze asmo daukozu, beste arma batzuk hartzea? Etzaizki gustatu hauek. Silenzia horrekin die, Etzaizki gustatu bate. Bai. Artu nahi bali mozu azkenekoa. Arkoa eta, eske... Bai, baino ikusten bali mozu... Ta bigarrena? Bai, bigarrena ere ondo dago. Nik bigarrena hartukoet. Ba, nik bigarrena. Eske gaina... Frankoa dakazu eta ondo. A ver. Vale, te sigo. Vale, hori da, a ver. Neri gara, hemendik etorri. Kontu, bera. Eta ezkerretik jun, eta behintzet lehenengo alarma. Bai, desaktibatu. Eta gero ez dakinoa jun, baino... Esparraitu hortik, hori da. Eta piramide barrua sartzea da, Oider. Vale. Protegitzeko...
Bai, igual lo Txin kontu, kontu, aurren norbait dago, ikusingo dugu. Alarma no es directamente, a ver le tenés activado, Baina este talko. Ahí dice. Vale, bat ya está. Lo que pasa que... Hilindiate, tío. Nahi hilindiate. Vale, si me puedes salvar, zuratzen nago, bai. Bai, ikusten zaitut. Disparatzen nahi dizute ez, bai. Bai, atzetik. Guazen pixko kubritzea. A ver, oain, bigarren alarma jo du, osea, que horrek ja ez dauke soluzik. Vale. Vale, horratzen batzu daude. Ona. Goitik beste bat dator. Asko daude hor. Ui, ni bera, Iber. Kontuz, zure ondan nago justo. Joder, eske hili naiz. Eske... Igual, ibaien barra dona arriesgatu, bat eskubi beste azker, eta saiatu... Naiz eta ikusten zaituzteten, osea, ikusten baldin mazaituzte, baina iristen baldin mazea alarma eta desaktibatzen baldin mazu, beraiek ezin diote eman, ja. Ja, bai. Eta behintzat daudenak daude. Ni jungo naiz eskubitik, eta zuk ezkerretik oain jungan alarma berdin. Vale, ja badakin non dauden gainea gaizok. Eske gau ez gaude gainea. A ver, venga. Baina gau ez egotea gure alde izan barko liteke. Ja. Bai. Pues no funciona. Nik hartu behar dut hirugarrena berriz. Bai, nik hirugarrenekin probatuko. Bate matakatzea behartu da baldin manao bintzet. Vale. Zengo dezu, zeakin? Arkoakin? Ez dut uste, arkoakin asko flipatzea da, baina hemen dago, bale. Bale, ni hemen dijongo naiz. Nere kontu eskubi, Bale, bai. Bale, makurtuta jongo naiz, por si acaso. Ikusi dizute ja, ez? Bai. Baina ez dakit alarma manduen, Refuerzos. Bai. Jode, hai diate hostiak ematen. Zuri alarma lortu duzu desaktibatzea? Ez. Ba, hau... Baina zureko nere jodu, porque nereaz dago gori, zure jodu, hemengoa jodu, bai. Ez que hemen ondon bat zeon. Ba, kontu edakun barra okuzula azkar. Naiz eta ikusi, baina alarma lortu meni mazukentzea. Vale, ni hemendik ondo, Bai, ni hemendik egin momentuz ondo baita. Ja, jendea dago ital, baina... moldatzen naiz. Joder. Baita gaina... pistolonekin ondo. Vale, bos falta diez, litzatek hain besteko arazo izan behar, ja, Ez dakin ondik aideaten disparatzen, tio. A ver. A ver... Hemen daude non bait, hemen. Baina ez ditut ikusten. Joder. Bat ikusi zaitu. Vale, bestea hor. A ver, una gora igoko naiz. Hiru faltai, baina daude. Ez dakit. Joder, que guapo hau barrutek, tio. Vale, bi ikuste ditut. Hori da, beran azkezu zuke bai. Bai. Vale, bat eritu indut. Utzi, behitu ingoiot, que se de sangre. Hori da, edo haber beste bat etortzean. Eider bat bizkarratik edo akizu. Vale, toma. Headshot. Vale. Bi faltaie. Bai, bat egongo da hemen desangrándose. Ah, zatu inda. Bat egotzen nahi da, ez uzaren lekura. Vale, bakarra. Vale, ikusten dut. Hendik igoa, Ya está. Hilet. Bueno.
Venga, guain ondo. Ta hoi alarma jodula. Bai, ama, que peligro. Nik uste oso silentzio nahi ginela. Bera, trofeo ematen dit gaina. Jugador de arcade. A ber, nik uste oso sigilo nibiltze ginela. Atope junba ginean hasieratik alarmetara, eta dana, igual, no sé. Bai, que pasa que azkenen hori. Vale, Urban Ops, mira. Bai, Fuego Amigo, hau probatu dugu, ez? Bai. Fuego Amigo, bai. Ibili, jolastu dugu partida bat behatzak berotzeko, ez dakit askoko balio izan duen, pero... Ez da, ikusten ez. Bueno, a ver. Mente positiva. Ba, guapoa zan. Zenbagarren hartu behar gendun? Ez, no? A ber, azkenak grana badaka, bigarrenak baita. Nik lehenengo hartu barrez. Nik bigarrena, lehenengoa. Nik bigarren hartu eta. Bada. A ver. Bai. Bale, itxein, Bale, metroko estazioa. Bai. Momentuz ez da inor. Ez, itxein baino hemen lehen bat zeuden pare bat. Pertsona baino aurreago, uste dut, bai, aurreago. Saiatu zehala zu sigilon. Bai, hemen txe. Hoi da. Nahez uzu saiatu sigilon? Horri bizkarretik? Txein, Eske gauza da igoin behartzala lehenengo. Saiatuko naiz. Pasake beste bidaude horren. Ja, lasai. A ver, directo izan negozio. Vale. Ona. Atzea voltatu naiz, Oain, pues. A ver, ezkerro eskubi. Ezkerro eskubi. Nik, eskubi. Vale. Vale, azken intzuk ilituzu bilek, ez? Oze. Eno posizionatu da. Vale, ya está. Igual du, ondo. Bai. Kontuz liada hasiko ala, Bai. Ya está, francotiradora afuera. Vale, ondo. Atzetik hor beste bidaude, Vale. Ni jungo nitzake atzetik. Hemen dikola, como bordeando. Baina jende pilo dago, Ja, bai badakit. Vale. Kontu, Izketa horre ingo dugu, ez? Bai. Enaz joatzen, honek ez zakan fuego amigo? Ona. Ez nago zigur. Bazpare, eske nola nera aurrentza den. Ez eman bazpa. Nik ezkerretik jungo nintzek, Bai, jarraitzizut. Hemen bi daude frenten, Bai, eta bat da eskua. Osea, zebio batera horrei. Ya está. Vale. Eta hemengo hau simplea zan. Bai. Ya está. Vale, frankotira horregaz. Vale, erori da. Vale, ondo. Kontu den beste bat? Vale, ikusiet. Baina ondo. Atzea voltatu behar nun. Vale. Vale, hemen daude autobusan atzen. Granada dakat. Bai, baina, vale, atzen baita eta eskubita baita, osea... Nondik aideate disparatzen? Tekin nondik aideaten disparatzen? Frenten, Ufa... Kontu. Oso urruti dago, niretzat. Ezkerrea sartu. Bale, bai. Hor... Vale. Kontu, horrek esplotatu tengo bide. Bai, aia, honet. Kendu.
Txeine botikin bat erabilikoet. Hemen beste bat kontuz. Botikin erabiltzen nengon bale ikusten dut. Bale. Ota ez zu? Bai. Eta eskubitara, bai, mendiko beto. Bale. Hobeto ezakit, tipo bat dago tegiatu. Endaba, arropa endaba. Bai. A ber, dakagu bat kanpon ezkerretara, ikusi ezu? Bai. Bale, ondo. Tegiatu dago bat. Atzetik ego, hemenkik ego saitko gai egoten, nun baitetik? Bai, bale. Txine. Kantxoan nun dago. Zakit. Hemen. Ez. Joder, arma. Ez que markatzen du hemendik, baina ez dakin ondik. Beste aldetik igual. Osea, gantxoa... Bale, jazta, hortik ondo. Nik uste beste alden zeola gantxoa igotzeko. Ondo. Pantaia gustatzen zait, polita da. Baina nola nabaitzean, ja, jolastu ezun pantaia bat tokatzea... Hombre, garbi daukozu zerrin. Karo, eta pixka non dauden gaiztoke bai. Bueno, beste bat, ez? Bai. Berriz el volcán. Ezin da... aldatu. En plan, saltar, hoi da. Teni marko bat. Igual ez daude asko ez dare hainonak, ez? Hainbeste puntuaziokin. Claro, pentsatzen dut, bueno, baina nik lehenengo horri hortan 12 batola gutxinez azaltzen ziren, ez? A ver, reparecer, ezite mate momentuz... Bai, emateit aukera, reiniciar... Vale, zu ateatzea, ez? Nik ez dut ezerriken. Volver al arcade, bai. Atea zaia? Banainer. Oain hau zaila da, Abixatzea izut. Vale. Munición infinita, sin daño por fuego, sin daño explosivo... Vale. Leakurtzen dute, modificadores de juego. Vale. Vale, nik printzipioz lehenengo aukeratuko eta. Ni hoa indikan kargatzena. Vale. Bai, vale. Azaltzen zaizu ya? Bai, zein hartu duzu? Lehenengoa. Bai, ez, bai. Tope, zein hartuko dugu? Zuk eskabadora? Kosechadora? Vale. Vale, hau... zaila, bai. Daude, endara meretzi akatu behar eta... Gaizto, atope, gainea indartsuak. Zuk hemen hartzen zenun atajo, ez? Oze? Bai, arbola tartutik. Horda. Ez que txokatzen banaiz, bat ematekin. Bale, lehenengo aukerra isazian. Bai, iritsi, porque ja kabreatzen nahi di, Horrek uste izuzuri dena ematen. Bale. Vale. A ver, atzea... Eatu... Bai. Jendea ez mareatzeko. Hain naiz saiatzen. Vale, oain ja... Opa, txokatu geha. Kontuz indartsuak algart... Osa, ikustu ditut hor... Bai, ikustu ditut hortzen da. Ateatzen geha, oze? Oaindik ez? Oaindik igual ez, Ez que gainat daude... Ez que gaina eskapoite jate. Ha dicho Iñek, rodeo. Wow!
Txokatu inaiz. Peleatu zu. Txokatu inaiz. Za esplosibo. Bai. Así que torri bartzea salbatzea. Txokatu inaiz, za esplosio baten kontra. Vale, eta, bueno, baina behintzat... Vale. Sartu nire kotxen. Buah, berriz. Ez zilindiate berriz. A ver, eske... Geatu naiz bat akatzen. Geatu behar naiz pixkat kanpora egiten, aber ateatzeien hortik. Baina, pentsa, Gaizki. Vale, kotxekin gainetik pasatzitut, baina... Ikusi, Vale, gauzatzen, osea, kotxera azkar, sartu azkar. Bai. Atzeko atetik honen ezin letutik. Epa, goin ni lurrea... A ber, sartu naiz. Ontzalde iber. Vale, txentxen, oin ezin iztra sartu. Venga, jazta. Vale, hiltzen ditut bitarten. Vale, ondo. Igual... Junbarko genuke... Bai, atzekaldera. Bai, mendira. Ondo. Hemen Joseba konduzitzen. Venga, hemen aparkatuko dugu. Vale. Ondo. Pantalla honetan klabea zonalde hau da. Bai, baina bakizu... Hala ere... Baina... Batoz, kontu. Nire superpunteriak ingainea. Nik ez diete zerriten, tio. Ez, nik ez dara. Eta bat onuntza dator. Ba, daude ya, Hemen daude ya, Bai. Momentuz lasai, porque behintzet, beraiek armaik ez da, osea... Arma dozkere... Eta ni rekargatzen. Etortzen malin badie... Behintzet, pila bat datoz, Bueno, behintzet, bera, ate hortatik pasatu barraukete. Baina eske ez dit, ez zerriten, bale. Bat gutxigo. Dura. Atzen bat. Atzen nun. Oin Vale. norbait da tiroka, Bai. Badoz, Joseba aurrentzo de... Bueno. Vale. Vale, hor batek ja arma dauke, Bai, ez da. Vale, bera, bueno. Oindi falta dizkigu, 150 baino gehiago. Que kostatengoa, Lasai. Bai, gaina pixko traketxo zige. Kontu atzetik? Bai. Gehiago datoz. Gehiago. Eske kargatzen tardatzet pila bat. Beste bat, Bale, una. Danak ate hortatik jatzen bitarten. Bai, ondo, ez? Eta... Gehiago datoz, Bai. Eta hain datoz baina... Eskudokin eta... Bai, gaina hemen granada infinitoa genitun. Bai. Kontu zipurdin eman dizu granadakin. Lasai. Osto botaten egiten eta horren jarrizea. Hori da, hauek igotzeko nahi duen betela. Beti ate hortatik pasatzen bitarten... Beste bat atorre. Vale, recargo. Nik uste fase hau jazta, Igual, bai. Ez du ematen, Gehiago atzetik. Bai, vale, ondo. A ber, indartxu bat datorre, Bueno. A ber, eske mendik ezin diot eman, bale. Horret aldetik? Gehiago datoz, hortia. Bai. Nik uste frankotira horren bat zer dago, porque... Zuaitzetan edo? Ondo. Zura da, porque... Ez, baina momentuz... Olako datoz,
Agorta hori da. Apa, ez da gitzin duten. Kasi, eskemen dago bat, Eider. Joder, bat, pila bat. Akatu nau. Neire bai. Ez ditugu ikusi. Osa, igo zaizkigu bapaten. Zenbat igo dia bapaten. Bai, hiru gutxienez, bai. Bai, ba. Baina kagada, bai, eske hau zaila da, Gaizki ez, baina faio oso tonta indeo. Nin barraukuna batek, osea... Beti egon bat pendiente atzea. Bueno, beste saiakera bat ez, azken saiakera, eta uzten dugu gaurko arkadea. Nahiko pantaia guapok ikusitugu. Azkeneko aiten dugu eta guzten dugu. Nik uste bai ez, utzi barrauko, baino irabazita. Garaipenakien, hombre. No, exactamente. A ber. Eta pantaia hontan garaipena, zaila izan ta ondo. Gauza da, jarri gehala aurrea granada botatzen da, igo zaizkigu gaina hiru txotxolo, porque bateak intzeuden. Bai, baino. Eta bain beste bat atzaldua, Galactica Star. Bueno, ikusingo dugu ez? Bale. Nahi balin mazu egiteu eta gero bueltatzen geha... Bai. Gero bueltatzen geha zombitara. A ber, hau zemuz? A tiro limpio. Modificadores, saltar más alto. Bueno. Vale. Saltar más alto, banik ez? Bai, jartu zean. A ver. Vale, ateazea isla baten nao. Bai. Se busca, jartzen du. Bai. Venga, conduce. Bueno, bi daude, hartzen dugu bakoitzak bat? Bai, bakoitzak bat. Osea, kriston velozidadean guz. Aurreka aldetik sartu berko gara, Ikusten nahi diaten egia, kriston hostia, jo. Baina uretan. Ba, uretatik, guatzen uretatik. Bestela ikusingo igute. Ez que hemen ja bat dao. Ez daki gaiztoa da no zer dan. Ez dira gaizto, jende normala da. Bai ez, esko iruditu zait. A ber, ni uretan galduta nao. Bale, suposatzen da... Nik uste diela, batzuk diela rehena bezala, o... Berez... Osea, ni hain naiz liada bat iten hemen... Zertzabe, barko nazio... Ez dakit barko nazpin sartu naizen... Baina uretan altzaude. Bai. Ba, lagundu hemen goran, Bai, ez dut lortzen atetzea, bai, ber, hemendik. Ez que zituzten, tio. A ver, hemendik. Ja. Ridikulo haiten. Vale. Ez que ura ezpinengon, ataskatuta. Wow, kontu, Bai, sekulako jote dituzte, osea. Vale, daude 6, irudienez, daude 6 tipo, diela objetibo berezi batzuk, hola indartxugok. Joder. De hecho, ez de irten ni para la hostia. Vale, bat bai. Bat hildet. Baina... Vale. Ba, barku dauke akuario bat eta da nabarro, Bai, baina ez da erosoa ibiltzeko hemendik. No, volante, Joder, eske ez da gaizki. Eroringo naiz. Ostras, Eider lurren Bai, ni naiz, gaizki. En serio? Bai, gaizki. Oso gaizki bili naiz. Urrazpitan nigeri. Bai, osea, liada bat montatu den momentu batean. Bueno, zesatez du hau berriz ala bestea? Bestia, nahiagoet. Bai, vale, venga. Bai. A ver, rasmatzeten. Zai gustatu arma oso... Zagit. Epa. Beste batea sartzen nahi da.
Gauza da, bueno, baiten dugu azken hau, a ber, ketal sale, eta jazta. Ba, gauza da... Frantzesez dauke... Cureur des bois, bai, frantzesa. A ber, nola pronuntziatuko zan? Creador Ubisoft, ondo onga. Bentsat kurrau. A ver... Argaraipenak inutzi behar dugu hau, bestela... Ja nahiko ridikula indetu hain barkon pantailan. Ez que gauza da, uretara bota naizela total, que pertsona normal bat zan. Libera el puesto, kontuz, hemen alarmak baita igualen, goie? Bai, mierda. Jendea markatzen nahi naiz, markautazen zaizkizu? Bai. Eta vale, igual tirolinakin alarmara ingo dugu salto? Bai, baina alarma nik eskuitan ikusten dut, eta tirolina ezkerra dikoa. Vale, ni frenten ikusten dute, bakarra dago ez? Bai, eske nola gestegia hemendik? Ba, tirolina, baina bestaldea. Baina nola iritsi barra area inorrik ikusen abea erratzetik? Zakit. Hemen mendi batea igotzea da. Bai, ikuste izuz. Baina ez dakit gehiagin laguntze egiten, Bueno, bai, ikusteko... Hombre, frankoa dakago, igual... Bai, baina soinoi martu, Bai. Ubetatik eider, torri. Nuntzaude, Zureatzen. Hemen ikuste tipo bat pizkarrez, junda, harrapatzea. Vale, hiltzen dezuzuk? Bai, saiatu bintzat, saiatuko naiz. Vale. Vale, kontuz. Baina, se lia la gorda, kontu, Alarma noa, Vale. Puskatu inda, baina, bueno. Alarma bakarra baldin mazion lortu dugu, Bai. Ez dakit alazan, baina... Buah, Franco batek me está reventando. Hili naiz. Eta leku seguru bat entzade? Ez. Ez nahu leku seguruan. Bai. Jatuko naiz gerturatzen, baina eske ez dauket bate garbi, Ez que Franco bat dakat justo... Bai, ikusiet pasatzeakoan. Itxitxuan jun naiz da... Deski ikusten dut, apuntatzen dialanei eta hilda nago. Bueno, bainez, igual zure bilekoa. Azkarre? Kontu ze? Azkar, ate hortikatea. Vale. 11 die bakarrik, ezin du izan egin zai, Ez. Kontu, hor dator bat, ez da ditut ikusten berriz, Lasai, hemen zure onduan nago. Dator bat, armadura bezala daukena. Kontu ze, Frankoa goian dago. Bai, kaborroia da, Eta hor beste bat. Azue, baina ez du harrapatzen. Arma aldatuko, Porque ya total sigilokoa. Bai, no, ya. Hortxek bat dago ezkerreta kontu, Osea, serio? Hori gogorra da, kontuz. Apuño gu naiz. Bai. Karo, eske disparokin ez genion ez erreiten. Mun baten botako dubera. Baita. Baina ez da hiltzen, tio, eman. Eske, hoi pasatu zain niri. Kontu, irten azkarrotik. Venga. Bale, atzea, zuze. Bai, frankotirorekin kontuz, porque eman nahi zait. Dao, anti-jatun. Bai, non baita jatun. Vale, ole. Ondo, zuri eskerra pasadu.
Saiatu haber zombian pantailan sartzean, da bestela... Azkena. Bai, a ver, asmatxaten. Ega, ematen jotzu jugar a otro mapa... Karo. Eta nik zediot, bale, otro, baina nik aukeratuko dut, baina, karo, ez emati du. A ver. Ikuste ze indarrakin zombina pasateko, Eskarrak orzinan, altxatzeko. Berpizteko. Bale, ba, zombiena izan edo... Dena delako da, ja azkena, zazpik eta mar. Eta gizan bademoako zuzeneko egan iken, eben ez dit jartzen. Hartzeit Blood of Field está navegando por los menús del arcade. Jogo, denboa pila bat. Ez ginela jolasten Far Cry baita. Bai, desente. Nik aber God of War bukatuta pasatzeten. Zemuz daramak ez go? Ondo. Itzuli naiz Midgarrea eta biden Sindrik eta Brokek enanok te dan misio sekundaiok, bat inunda... Kontu spoilerrekin, kontu. Bai, egia, barkatu. Pasata doket, baina norbaitek entzute monik, Bueno, baina ez badu jolastu zakitzen dian, baina, bueno. Bai, baino. Misio sekundaiok daude, God of War hontan. A ber, vale. Behintzat ez dia principalak. Osetxa ora oingo nik hartuko ez. Bale, ondo iritze zaik. Venga, nik abartuko etu. Bai. Baino... Ez, on sartuko naiz. Eske hau... Eske kosetxadora polikigo dijoa, baino... Errezago manejatzen da. Osa, hau sete ba... Bai, oida, karo. Hemendik ez? Ez dut uste erdira ere iritsi gani leheno, Ja, eske... Itxutu geha eta inbar genuna sobre todo da bizkarra protegitu. Ja, bai. Gio ni txokatu inaiz baina hemen... Da, kriston aliatu. Kriston aliatu dut, bai. Explosio baino brutal. Vale, Asiria ja uste terrorrik ateatzen, Bai. Joe, eskapoite jate. A ber, hain naiz, eske saiatzen naiz inguruan ibiltzen, porque liadan sartzen batzea... Eske bitu non dauden erregeik, katxarron kontra. Ni... Karo, baina eske beraien kontra baldin batzoaz... Pasatu zaizturi berdinen. Karo, eskoi da gauza, erregen kontra baldin batzoaz, hilintzea? Bai, aberraldezun... Bai. Bertatik atea. Uste izut, Lehenko idea iguala, saiatuko nahiz kotxe egotzen. Vale. Hemen utziko ete. Ez dut kotxe ikusten. Korrika zatozen. Badatoz, Ja. Korri. Kontuz bizkarren daztu. Kuaze... Ni korrika... Oi, ama. Hartu kotxean ebatzu. Bai. Ni jazta korrika irten naiz, Ni kotxe barru nao, Dana datoz, tio. Baiatu behar naiz mendira egotzen. Bale, nini joagoin mendira. Venga, bat behintzat, hildet biden. Baiet, que voy a morir. Vale, mendin no iagoran. Bai, ni igoko nahi zoantxe. La granada a tope. Atzetik zuaita bizilatzen ez? Ez. Gatoz, eskerra huerta mandeten. Ya está, ez datoz, oain datoz.
Bale, zu atzetik, orduan. Bai, venga, ba. Zait arma gustatzen, atzetik pila badatoz. Estoy cargando, me estoy tardando la vida. Kargari eman diot. Gaz ere, zuka bisatzeakin nik ematez buelta eta... Era arma aldatuko bet. Hau igual? Hau, bale, arma honekin asko gustora hau nago. Beti datoz? Bai. Batoz, batoz. Atzetik. Oh. Hilin diate. En serio? Bai. Bai. Basura ondon, bai. No dobles beteta. Venga, vuelta, Kontu granada botaet. Kotxen atzen dago tipo bat. Bai, ikusten dut. Joder, eske kargatzen hasi bat zaitu hain. Ona. Lo malo kotxeko tipo... Bale, ontsa berriz egora dijoa. Lagarrita masei. Ba, eske kargatzen kristo lento da. Ba, eske hoi da pasatzen dana, osea. Gaina nahi gabe emate jozu kargatzea eta dao momento bat hor kriston jendetzakin ite la lia, tío. Ni nago hemen a granadas, Osea. Bota. Badao kotxen atzen. Ja, ez. Vale, beste bat datorre. A ber zer da onde estalen. Gehiago datoz. Oindik pila bat. Se kostatu zaie errege hiltzea. Tenen... Biok alde berdina botatzen duen nahiko errazea da. Vale, momentuz atzea garbi. Ah, ez, beste bat. Vale, bat datorre korrika gaina. Vale. Zure kontu? Bai, ya está. Vale, ni granada bestalde hain botatzen. Vale, momentuz atzea garbi. Beste bat datorroain. Vale, aprobetxatuko rekargatzeko. Gaizki botat. Epa. Bai, gaizki botat, baina bueno. Vale, oain datoz astronauta moduko batzuk, Vale. Oiek eskopeta eta pistolaka daukete, osea, que kontuz. Kontu, Lurren nao. Vale, ez no hilda. Ez da hilda. Eider, zure bizkarren, buelta eman. Baina tipo Jo, baina gaiztoa dago. Baina katu? Ya está. Relajatu. Venga, que no cunda el pánico, zu doleztuta baita. Bora. Kontu, porque bain bai arma dauzkete, eta bain... Bai. Hau asko zailegoa da. Ba, haukezu franko tira hori oso zer. Kontu, Kontu. Upa, ez ziteman, Baina granada bota digute. A ber, nun da hor? Vale, oain franko tira horrekin hau egin, Kotxen, Ya está, hildegu baino. Makurtuta, Vale, hemen eskubira ez da binor. Nun daude? Ah, bale, ikusten dut. Zerren, bente bai. Arma horrekin ez duzu lortuko, Ez. Franko tira hori jarri, eta venga. Vale, ondo. Granada baita jarraitu botatzen. Kontuz granada. Vale, hilindet bat, hilindet orkoa frankoakin. Mendik momentuz ez dator, inor. Kontuz, granada.
Bai, lasai. Ez dakitena da... Hala. Osta gutxigo. Eta guaina... Vale. Atzetik ez datoz, ez? Bai, bat atzen dago. Oin bai. Baina ez di igoko, normalen ez, baina eman ingo digute. Venga, bat fuera. Handao, bestia. Vale, ya está. Vale, beste bat. Baina, bueno, hau es un cualquiera, bai. Vale. Vale, handu urruti datoz gehiago. Bai. Astronauta bitako batzuk. Vale, bat fuera. Vale, beste bat gutxigo. Moitzen dienen zaila da matea, Ah. Vale, atzitu bat, baina omango jot. Eriko da. Vale, oen bai. Joder, esko hor izkutatzea, tío. A ver, granada. Atzetik, bai. Joder. Vale, ya está. Eta hemen beste badao. Hemen nahi beran desinka dabe, Vale. Batutan, hasta Frankokin pare bat aldiz eman morfizkia. Bai. Gero zarrapaten... Justo buruan, bai. Beste gutxo, Venga, ba. Baina eske, kriston pila da tot. Venga, egunea iritsi da, Iber. Egun bakarri falta dira, lorita meretxe. Atzetik eta eman, Atzetik ez daude, ez? Bai, bat atzen. Zure kontu? Bai. Jo, ez zuk hildezu azkenen, ez? Eske kargatzen nintzen. Vale. Zombi txikitako datozela emate guain. Atento atzekaldera, Jarraitu atento atzekaldera. Bai, zu aurrek aldez. Bai, momentuz. Zombik honea igotzen saiatuko ja. Ja, bale, ikuste ditut, bat hor. Bota horrena da tope. Arma aldatu barkoa, Bai, nila aldatuta dakat. Pasa que kargatzen du, osea, rekargatzen tarda la vida, tío. Vale. Mierda, botikin erabilien nahi gabe, tu. Lasai. Ondo gaude. Ah, que vuelen. Vale, atzea despejatuta momentuz. Aurria zemuz. Bai, berriz Franko tira horrekin behar da berriz. Bai. Joder. Vale. Kontu, granada. Bai, ikusi, Ez dizuil. Es que me zigzaguean, tío. Cabroiak. A ver, hemendik ez. Denak zure aldetik daude. Upa. Granada botatik uste bera Bai. Botikin batera bilikoet, Zetik bai, Upa. Gaizki, Eman buelta, segundu bat. Porque handago bat... Ikustezu? Bai, arreke aizian ematen. Baina eske ikustezu ez, osea, bea bakarrik altzatza berriz. A ber, bion arten ematen lortzen den... Ba, granada. Rebentatu digu.
Baina ez pentsa, tio. Ez que zakit ni hemen ondo naon. Ez que berpiztuitea, tio, berpiztuitea. Vale, ya está, ondo hildezu. Vale, gehiago daude bian, A ver, granada... Granada botadrias. Dute moitu marko dugu. Tan zuaitzan, Ezketatzea, ya está. Vale, beste dator. Kontu ze, hori erregen moduko itakoa da. Nengon, bertuko dago. Ona, hori da. Tan beste bat. Hori die errege doblek. Bai, eske kostatzea... Zet ikusten ezer? Bale, ondo. Beste bat. Pase hau da zaiena, eta ezia, ni bintzet ez nahiz bate ondo iritsi, Granada, Puf, bale. Han beste errege bitako badago. Aberaldiozun eman ezkerreta. Ondo. A ver, bat dator betik, Fuera. Vale. Joder. Nondik, tio? Ah, vale, es que ez nengo makututa. Vale, beste bat dator. Lurrea eta granada, hor gertu balen badaude. Super kontzentratuta gaude. A ver. Urruti daude, Bai. Baina eske, agertzen geiztean. Ba, ezin diote eman, tio. Edo ez diote zerriten, o... Ba, hili naiz. Botokin hartu behar nun da hili naiz, zuratzen hau, justo. Ta gaina maldan beranoa, gaizton ondora. Pues nik ezin gote jafatu bakarriko, bale? Venga, baietz, ona. Bale, eta nuntza de? Eur. Bale, korri gora, Ez que bera jetxi naiz, mobila ikusten nintzen eta erorin naiz. Vale, berriz goran nago, baina arazo badauket. Zer arazo? Estoy en las últimas. Ezin dizut botekin bat bota. Baina rekuperatzen da. Bai, rekuperatzen da, itxoiten bat lemazzu rekuperatzen da. Ez pentsatzen, Iba sartu diateke, vamos. Ariltzen da, tio. Ben bat dago. Hau die zaienak, Vale. Biporoa ezkerenak. Bai. Porque hoiek saiatzea kosetxa horakin... Bueno, kosetxa hori Kotxekin oso zaio, Kotxekin? Bai, porque gaina eskapeiteia, baina, bueno. Baina, oain beran zombi asko daude normaletako, A ver. Hemen atzen momentuz ez daude. Ez que nik ez dut ikusten ja erregeik, Ez. Vale, a ver, oiek orduan errazin gutxegu. Nik uste frankoakin txenkotuz atzetik, Baina norbait aize gojoten, atzetik. Bi errege dato zeider. Vale, bat. Ez granada bota egiten. Vale. Wow. Kontuz, Ja lasaitasuna. Bai. Ez daude gehiago atzetik, ez? Ez, atzetik ez. A ver, inbarret, esplosio polit bat. Polita baina. Atzetik esperako polit zen. Ai. Urruti xamar daude, Bai. Gauzat inbarret, jetxin bar naiz. Bai, mendik frankoakin ondo egia? Bai, ez, jetxiko naiz ni, eta zu norbait ikusten hori moizu azaltzen dela
peligrosa esatia zita bueltatzen naiz. Momentuz zombi hoitako tonto bale maie. Hendik azkarra goengo dugu. Bera ikuste izut zuri hor dena ematen. Momentuz arazo gaibe, baina bai gedak. Gero ez da gehiago saltzen nahi di, Bai. Lortzezu handik ematea? Batzutan. Korrika dator bat, Venga, onda berroita behatzi. Berroita mar bakarri falta dio. Bai. Olakok izango balira dena. Ai, ama, que la lío. Zer? Joder, bota naiz granada, marre botau, eta gaina... Entzuten, han koro bat ikustet, bai. Guti, abertzuk gehiago, Txin, hemen jende dakat. Vale. Bajokezu frankotiroekin ematea, 3 koro ikuste ditut berriz. Joder, eske atzetik etortzen zaizkit. Vale, txin. Ezin nahi zeon aurreak abeira, porque atzetik etortze ja. Ya está, nila berriz etortzen. Bai, ikuste izut. Hemen la matanza. Vale, a ver. Joder. Atzetik datoz? Bai, baino hildet, kargatzen naiz zian arma, tio. Bai. Molatzen naiz. Ez que rekargatzen jartzizu, momento txarren da, a ber, gehiago datoz. Vale, baina horiek errazen dituzu, ez? Bai. Vale, momentu, a ber, hemen daude koroakin beste bost. Vale. Zete zer ikusten. Ja, eske baina, ez dakit buelta matea idea hona dan. Porque irengo dio bestela. Vale. Koroakin 3 eta zombi batzuk. Buruan rebotatu jo granadak, tío. En la calva. No me lo creo. Kontrolauta horretatik? Bai, ez da binor. Vale, bamen dauzku, 3 koroakin bai. Eta zombi batzuk. Vale. Asuntoa da... Hau ondo dago. Ez danak arma dauzkete ger. Bai. Ez dituzti goko hienik. Vale, gehienak errexea die, Vale, bat atzetik. Gongo jozu? Bai. Vale, txen horrek koro doble daukela. Saiatuko nahi laguntzen. Vale, ya está. Beste badator, baina normala da. Vale, zure kontu. Saiatuko nahi zen... Vale. Venga. Fatazizkigu 21. Hogei. Getzi. 18. Atzatik, vale, hondik ez. Eta oinor. Eta horiek zombi die, ez? Ez dia, ez. Vale. Eta granadita, oze. Opa, kontu, Batek eman dit hostia bat. Vale, rekuperatzen. Tío. Kontu, granada. Vale, venga. 8 bakarrik.
Vale, kontu. Vale, botikin erabiliko dut, Venga, 6. Ya está, placer, casi. Bai, hemen dago bat. Venga, fuera. Venga, goen gora. Vale. Imagina soin kagatzen duela, sería épico, Ez, tío. Vale, bi falta, Vale, bat hildet. Bat falta da. Ez urruti dago. Agerturatuko da. Ona, zuk hildezu. Ona. Ostata, ostras. Bai, baino partida politia izan da. Bukaera politia ez? Zueneko ahi emateko. Bai. Bueno. Jutea mapa hori, ostras. Bai, eske asko daude. Pareba fase, zenbat dia denea, zenbat hilitugu. Zendala egiten merezi. Buah. Así que, baita gaina oso gorrak kuida txarra, tío. Vale, pues hemen txuzten deu. Ez? Bueno, agur bat. Venga, beste bat arte. Aio. Venga, agur bat. Vale.